Amerikara noa neure borondatez, hemen baino hobeto izateko ustez. Aspertua bainago hemengo izatez, adio saitatama ondo bizi bitez. Lehenago ere seme bat badit Amerikan, orain dela 6 urte joana hemendikan. Baldin topatzen bade haren biderikan, esanak iokaita bizi dela oraindikan. Kafia hartutzen etegunian bi aldiz, baita pasiatu ere nik nahi hainaz aldiz. Janeganaren faltik ez, osasuna berriz, aitan bizi modu hau Donostian izan balitz. Amerikara noa neure borondatez, hemen baino hobeto izateko ustez.